partaide garrantzitsu batekin, eta ze da gehien gustatu zaizuna Unikonetik? Ambientea asko gustatu zaitegia zen. Hola, hain topaketa handi baten ez naiz egin egon, da oso erakargarri izan da bai. Eta gutxien? Eaz esaten dezune, antolatzaileekin zarela. Hombre, badakit antolatzaile aldetik azkenian zaila dela dena ondo ite, baina egia zen oso ondo joan da, eta ez daukatu ez da gauza txarrik esaterik. Osea, dena oso ondo joan da, eta primerako izan da. Ez daukatu gauza txarrik esaterik hemen. Ez da uzartzen. Eta hona hemen baita gure taldeko beste lagun batzuk. Zure izena? Pedro de Galicia. Aleix, da Catalunya. Saldeon, gaixo. Alaxe naiz ni, bai. Langilea, lan pixkatin dut gehiagir ez, baina pixkatin dugu, bai. Eta gure bi mutikoi esker daukedeko hemen soinu eta argie, oain ez dutela hitz egin nahi, bai lan handia induen, naiz tamen egon ez eita. Oaingoz behintzet martxan daudan, ez dakit iraungo don, baina bai, behintzet ipini dugu. Hemen alein egiten, esfortzu bat egiten. Eta, bueno, lana bakarrik zinengo dugu, jane egin behar dugu, eta, bueno, gustora, erki, euskikin, da, erki, ondo. Eta ez edan alkohol gehiagi, Bueno, eta hemen gare, Aitzio Errekin, gure tabegozoko lagunakin, da, ea ze iruditu zaion Unikona, zemuz? Oso ondo, gehien gustatu zaiguna jendearen filosofia izan da, nola buitzen den mundu hau, zelako ambientia osatzen den, eta bueno, oso posik. Da, inbidia eman dizu, hasiko zea monoziklon ibiltzen? Gogoak bai, eta inbidia asko, baina ez da erreza. Bueno, mila esker parte hartzagatik gure txapelketa hontan, da beste baten egoten garen. Bueno, hemen gare bat falta da, aritz falta da, deskantzon zala. Bai, hemen gare Unikon 18ko antolatzaile nagusinak, nerekin nor? Aixo. Eta ni? Bueno, zemuz junda, Unikona, pentsatzen zenuna baio zailagoa, ala erreza, nola junda? Bueno, bagenekia nago gorra izan behar zela, baina nahiko ondo junda dana, jendea posik dau, gu ere posik, jendea ikusita, eta, bueno, hemen gabiltz. Oso ondo, zenbat partaide izan diteu Unikon 18 honetan, Donostin? 1860 piko ez dakit ez ondo. 37. Da, zenbat herrialdetik etorri dira? 51 herrialdetik, eta hori, nahiko jende ezberdina edo, bai danak batu gea hemen. Berri zeingo zenuen, antolatuko zenuen antolatuko zenuke Unikon bat, edo lako topaketa erraldoi bat? Bueno, ja gutxi faltatzen zaizkit, ze ja ere hori, eskuketa topaketa ere antolatu nuen, oin Unikona, eta ez dakit, aber hau zelan bukatzen dan, eta ikusko gu. Oso ondo. Mila esker, oso politia izan da zurekin lan egitea, eta espero beste topaketa txiki baten parte hartzea. Bale? Eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko hemen gare Unikon 18ko zuzendari nagusikin, Aritz Zeberio. Zemuz, Aritz? Bueno, oso ondo, nekatuta, baina oso gustoa. Da, nola junda txapelketa Donostiko jende askontzat, eta Euskal Herriko jende askontzat oso ez ezaguna dan txapelketa. Pixkat azaldu aldi guzu zer dan Unikon 18? Bueno, Unikon, izenak esaten do, Unikon, Unicycling konbentzionetik dator, eta da txapelketa bat, eta txapelketa batetik aparte konbentzio bat, ez? Eta hori da dauken politxena igual, ez? Hemen juntatu gehala, jende ezberdin pila bat, eta bueno, eta hemen ikusi dituzuen toki guzti hauetan, daukagu aukera, elkartzeko, elkarren berri jakiteko, kultura ezberdinak, hizkuntza ezberdinak, bizimolde ezberdinak, eta denak gurpil baten bueltan, ez? Hori dalako gustatzen zaiguna, eta orduan, diferentzi guztiak aztu, eta gurpilaren bueltan hemen gaude elkarrekin, eta elkarren berri ikasten, ez? Beti dago zerbait ikasteko, eta hori da pixkat politena. Eta joan, oso ondo joan da orain arte, geizki ere gauza batzuk atera dira, hainbeste 56 txapelketa ezberdin egiten ari gara, 1800 pertsona ditugu hemen, eta bueno, denetik egon da, baina orokorrean, esan behar dut, oso zoriontsu gaudela, bai gu eta bai jendea,
gehienak zorionak eman dizkigute, egin dugun ekitaldiagatik, eta oso gustora gaude. Oso ondo, mila esker, eta hau da Unikon 18, eta bueno, ja oso gutxi geratzen da, pixkat gogokin gara bukatzeko, bai egia esateko pila bat ikasi deu, da ni baita oso gustora egon naz, hasieran ez hainbeste, bai, bueno, nik uste dut baita gauzak aldatu diela, eta oindikan gehiago aldatuko die. Así que, bueno, hola bukauko deu, ez? Zeo zer esateko? Bai, nik esango nuke igual oso nekatuta gaudela eta askotan bukatzeko gogoa daukezula, baino aldi beren ez dezula bukatzerik nahi ere bai, ez? Hau ametxo bat bezala izan da, eta guretzat orain arte arraro bezala ikusten gituzten kirol bat praktikatzeagatik, eta orain jendeak begiak irikiko ditu, eta espero dugu familia txiki bat ginen, da familia bat izaten jarraitzea, baina pixkanaka gero eta handiagoa, eta nik uste gogo pixkatekin, baina pena handiarekin bukatuko dugula Unikon. Eta bukau behar dugu, beti bezala eskerrak emanez, lagundu diguten jende guztiari, asko izan diela, voluntario pila bat izan diteu, jendea 10 kilometrotan egon zan, ez dakiz 2 ordu, euritan, laguntzen, Beasaingo udalai eta hango herriari baita eskerrak ematea, pila bat lagundu diue, Donosti kirolari bai, da hainbat jendei, ez? Orokorrean oso giro polita sortu dalako. Bai, garbi dago hau, naiz eta igual askotan esaten da, jende asko etorri zaigu esaten, zorionak sekulako ekitaldia egin dezue. Bai, egin dugu edo antolatu dugu, baina egin jende askoren izardiarekin egin da hau, horrelako gauza ez dago ez bat, ez bi, eta ez 10 lagunek aurrera ateratzerik. Eta eskertu behar dugu denei, bai lagundu digute, bai bertako monoziklistek, bai kanpoko monoziklistek, parte hartzaile guztiek voluntaritzak egin dituzte gauzak egiteko, eta gero politena guretzat, ikuste berak esan duen bezala, aurrekoan Donostian goizeko 7etan euripean, monozikloarekin inungo zer ikusirik ez duten jendeak 2 ordu egin zituela, bidegurutze baten laguntzeko, ez? Pixkat ikusita gero, zelan egin dugun hau aurrera ateratzeko, eta, da nahi eskerrak eman bertzaile, eta, udalei, lagundu diguten udalei, eta hori, guzti horiek gabe, hau ezinezkoa izango litzateke guztiz, ez bigarren mailako kirol bat bai gara, eta ez dugu beste kirolek daukaten laguntzarik. Oso ondo, mila esker txapa hau entzuteagatik, eta, jarraitu martxan. Hori da, eskerrik asko da noi, eta animatzen den guztiak jakin dezala, Orekan bizi naiz elkartea daukagula, Orekan bizi naizen elkartean badutela informazioa edo zer gauzatarako, ez bakarrik ikastaro bat egin nahi badute edo zerbait, inor kolako dudarik edo zerbait badu, gurekin kontaktuan jarri dadila, sare sozialetan, Facebooken, YouTubeen alde guztietan ditugu horriak, eta edo zein tokitan idatzi ezkero, horre gongo garela, edon hori laguntzeko, eskua botatzeko, eta ateak irikita ditugula, eta denok gonbidatuta zaudetela.